Ekain berri da, ekaingo kobazuloaren kopia edo erreplika. Zehazkiago esateko da, bertako labar artearen kopia edo erreplika. Vale. Hemen kontua da, ekaingo kobazuloan, oain dela, ja, 55 urte, 1979an, arkeologiara eta espeleologiara zaletuak ziren bigizonek labar arte aurkitu zutela. Bai. Labar arte hori kalkulatzen da duela 13-14 urte inguru paleolitoaren bukaeran egina dela. 13-14, Bai, atzo goizean. Wow, atzo pasata, bai. Ai, ama. Eta, ekaina aurkitu zeneako beste kobazulo batzutan, denbora asko zeramaten antzeko marrazkia jendea erakusten, orduan ikerlariek bazekiten kobazulo horietan margoak izugarri sufritzen ari ziala, eta giza presentziaren ondorio hutsagaitik, eta erabaki zuten kobazula istea. Ja, egia esan, 12.000 urtean ze mantendu dana, gu junda zapusten zeituan, ez da? Bai, eta gaina nahi gabe gertatzen gauza bada. Gure arnasakin, gure gorputzat berotasunarekin kobazuloko giroa aldatu egiten da. Zelako, alintu alenoko baino txarro ba, o nola, aleno hainbeste urtean mantentzen zuen da guk? Behaiek baratzuik nola etzeken agian horrek badakazte ikusia. Ez dakit ba? Ez da, karbono dioksidoa isurtzen dugulako, eta gure berotasunarekin, gure karbono dioksidoarekin, gure arnasan ezetasunakin bakarrik, kobazuloko mikroklima aldatu egiten dugula. Eta horko landareak, ontjoak, goroldioak, normale baino asko zeroxoago daude, temperatura altuago daukate, ezetasun gehiago daukate, eta janari gehiago daukate, ordan hasten dira, azten. Baina nahi pixkaz raiatzitena dago, hainbeste urtean, ez da nahi zorratu, guk nola zorratzen, igual arkillakin sartzen korrentea jartitugulako, jarri berditugun gauza sartitugulako. Jende asko batea sartzen gehalako, behaiek talde txikiak zian, eta pentsatzen da gainean, noizean behin oso gauza berezia egitea bakarri sartzen ziala kobazulo barrura, janaria etzen kobazuloan barruan prestatzen, sarreran bizizian. Eta sartzen zian barrura gauza bereziagoak egitea, horrek ez du nahi beste kalte sortzen. Kaltea sortzen duna da, 100 pertsona egunero hor pilatuta egoteak. Bai, leheno, gaina ibiliko zian, baina ez danak batea barruan, egune oro, eta dana sartzen bazian, zeu zebazekien seguru ventilatze zuela, oso zeite zuela guk ez tegun nahiten, ez da? Hori da, denbora ematen zien, ze gainean jendea hor bizizan urtaro oso jakin batean, gauza oso espezifiko bat eitea etorrita. Eta... Claro, osea, hemen etzian une oro bizi. Ez, behiek nomadak edo biltariak zian, eta ekain ingurura udaberri bukaeran etortzen zian. Udaberri bukaeran. Bai, oso kobazulo estazionala da. Eta zergatik gan, udaran da bero gehiagi, o udaberri udazkenian ze masusta jasotze etortzen zian, edo... Bero arrisko ondiketzen, ze izoztaro baten bukaeran bizi zian, sekulako hotza egiten zuen, baina udaberrian etortzen zian ekain ingurura gauza berezi bat eitea, eta zan eizan mota jakin bat. Eta badakizu zera izatzen zen? Ez dakit, orkatzen bat, o basurdiak edo... Hurbil, oreinak. Oreinak, Bai, eta badakizu zergaitik aukeratzen zuten udaberria oreinak eizatzeko? Udaberria, udazkena esan dezu? Udaberria. Bale, udaberria? Ekain bukaera ingurua, hor San Pelaio aldean. San Pelaiotan, hor? Bai, gutxora nik ez dakit, nik pentsatzen dut igual ja oreinak eta teatze zialako pixkat... Bueno, hori... Janan bila edo? Gure bisitariekin askotan daukadan ez da. Oreinak ez dute hibernatzen. Ez dute hibernatzen. Oreinak neguan basoan bizidia. Eta orduan debiltxo zeuden, erresago harrapatzen zituzten? Oreinek zerbait oso espezifiko egiten dute udaberrian. Berreo esatean hori, no? Ez, berrea egiten dute udazkenean. Udazkenean? Eta horren ondorioa gertatzen da udaberrian. Ja, osea, ernatzen aztezian da umek iten, da hauek orduan umen bila etortzen zian, ez da? Taldeko kiderik haulenan bila etortzen zian. Karo. Ez dakit hori publikoan kontatu behar nuken. Bai, a ber, errealitatea kruela izatea, bizitzan, bai.